Zer dira, zer? Eta ze kolore dute? Berdea. Etorri. Gatatxoak orain? Poliki. Hango handiak ikustea. A ber, guazen. Etorri, Tania, alasne atoz. Bagoazen gora, hemen arrisko handia da. Bai. Ze polita, Leire. Ata horiak, antzarra.
La leche de frica de las cosas. Garrituta, Frícate, no, mira, esta de frícate. ¿Cuántos? ¡Mique! Xavi! Kontuz Mikel hortikan, belardi bate. Bota makila. Eta jango dizugu gaineko. Eta nekez, oraino. Autoeskolare hori. Segadorarekin. Mira, venga. Uy, María, gaixua. Guazen, kontu zane. Bai hartu de xuxu. A ver, guazen. Baina esan ezetxe. Baina zokazu susto. Marieri ya zei ostuko. Badator txakurra, behitu. Neri ere ez dut ematen behinurra. Zer gazu? Berdea, noski? Zehontzea belarretan. Eta handerrek zer du? Handerbida. Xikin-xikina. Xikin-xikina okezu maitea. A ver. Zer handea, ez duak ikutu zikola. Eta patatak. Zer? Patata bida hori, loretan dagoen hori da patata. Hor gero, ateratzen da landaria eta patata daude azuria. Ai, ez da geratzen, ez du minik egiten, Ez? Ez du minik egiten. Hau pasos, maiti, ezin dut, tira. Eskua. Eskua emango dizunik. Oraintxe berdan. Oso ondo. Nola egiten dute? Entzun behitu. Kontuz hor, kontuz. Nola egiten dute? Nola egiten dute? Behitu. Argozen, jango ditugu gaietak. Bai, eta? Xabi guazen. Goazen, amaiketakoa. A ver. Ale, guazen hor, gaietak jango ditugu hor. Mendikan, bihotza. Ane da hau,
Ez du egiten ez txakutxo. Gaude, benetan. Inconsolable. Ez du egiten ez horrek, ez da? Atzerago dino. Venga, hemen. Tania kutsiko digule kutsu bat. Bai? Tania zea. Vale. A ver. Bueno, denak izango ditugu, zenbat beharko dugu, ezta? Zene gehiago du mukiak. Tortilla bocadillo ekarri du, bai. Tortilla bocadillo, mira cómo suena. Ah, vale. Ai, Elene. Mira horre, bere bokatakin. Satordo, akarri falta zaio. Eta zenuke zukoain hartuko ala. Ego inbidia baten, Bai, joli. Nola, ez dugu zazkitxo bat edo. Aita jan eta gero, Itzuko dugu bukaldi, bale? Ze ondo zaude orain, Maria? Bai, Ja, bialdu dugu txakur hori, beti, katxiz. Baina jolaztu nahi dugu, ez zer esaten nahi. Hemen barruan sartuko dugu. Askotan da, Ordu hontan. ez dutu nahi? Ez dakazu gozerik? Ba, gozea daukagulako. Torri, Maria, torri. Gozen pizza egitea. A ber, unai bokatekarri desuzuk ere bai maitia. Baina junai? Gozia daukazute? Daukazute gozia. Mikel, etorri, hemen banago leku. Mikel, etorri. Hau da zurea oian. Hau bazekin. Itu zugea. Hauek bai, hauek dira, bueno, ez dira baserrikoak da, kanpokoa da. Zenbat? Hor, Manol, Zer? ikusi zaldiak. Urruti daude zaldiak eta. Baina dira, Nahi zer dauka ba? Ez jarriko mina daukazu nahi? Dale, Txabel. Hori? Ander rinozilla gustatzen zait. Zuk ezie? Bokata edo. Bukatu hori eta gero gaietak izango dituzu. Bai? Bai, gozua. Arrate orain. Bai? Bokadillo nahi duzu? Hor dago bokadillo, baina Karmelek atera dizu bokadillo. Anderri atera diozu bokadillo, ez da motxilatik? Ze, Ander, Bai, zerbait esaten du. Hor daukazu zu bokadilloa? Non dago zure motxila? Hemen azpian. Begira, horrek ze ondo zainduta daukan. Badezu, Tania, hartu. Ez dizu, Marta. Kalzontzioa bai. Bokadillo,